Guztion programa jarri du martxan Astigarragako udalak, Astiko Merkataritza eta Ostalaritza elkartearekin eta Dunak taldearekin eta MH-arekin elkarlanean. Seinale bereziak jarri dituzte lurrean, kale nagusian, eta uda giroko gunea sortu dute mahai eta aulkiekin. Helburua, bikoitza. Ez bata, lokalutxak, lokalutxak burtatzeko. Ekimena, azer egin, zentruan dauden lokalutxekin ez. Eta hor dago lanito bat. Eta beste bada, nola lortu, herriak izan ditzala, leku atxeginak egoteko, ibiltzeko, ez, helburu ludikoarekin, eta era berian, bertako dendetan kontsumitzen. Orduan horrelako bueno, pues norabidez berrinetako marrekin ere markatu nahi izan dugu, ba oinezkoen lentasun hori ere errepidean bertan. Gero irukien markatzen dizkiguten norabide hauekin ere marra batzuk kotxeen pasoaren edo ibilbidearen kontrara gelditzen dira eta orduan horrek ere pixka bat egiten du bueno, ba, freno hori edo ezartzen. Eta beste batetik da ere, bueno, pues kaleak nola erabiltzen ditugun, zertarako diren kaleak, diren transito eremu bat edo diren bertan harremantzeko, bertan elkarrekin egoteko, aktibitate ezberdinak egiteko ere espazioak sustatu nahi dugu eta horregatik, ba bueno, altzariekin ere hornitu dugu espazio hau, ba bueno, ba baita ere aprobetxatuta uda garaia zela, ez? Ba horrelako uda txoko bat sortzeko Astigarragako gune komertzialean. Helburua zein da, esan bezala, leku bat jakutzen berreskuratzea. Berreskuratzea egoteko leku bat, egiteko leku bat, jolasteko leku bat. Horrekin leku atseginago bat gertzen. Oain hasiko gea, da gustuaren seia, bost aparkaleku okupatu ditugu, kalea ere margotu egin dugu, jendeak ikus dezan hau beste zerbait dela, ez dela errepide mutxutza. Eta horrela egongo da irailaren 20ra. Eta irailaren 20an egingo da, Bailarako herrietan egingo da merkataritza txikiaren aldeko eguna. Pintza batzuk egingo dira herri guztiak.